egiteko bildu gara hemen. Dakizuen moduan, martxoaren 8an emakumearen nazioarteko eguna ospatzen da. Gaur, aste hauetan zehar, tutoretza eta proiektu komunitario zailetan bikote hirukoteka egin ditugun kartel batzuk aurkeztuko ditugu. Esaldia gotzar nahi dugu emakume edo neska batek jazarpena sufritzen duenean askotan zoritxarrez bere errua dela pentsatzen dute. Horregaitik denon artean borrokatu behar dugu hau ez gertatzeko inoiz. Tiene este dibujo que señala que las mujeres muchas veces se queman. Hay que evitar esto. Jóvenes, berrintasuna alde, borrokoaren moduko. In our poster, we decided to put a sentence that future is purple because we believe that in a future, in smell and female people can be washed.